Egunon, nor zaitugu? Egunon, jauna. Angelak ere jeta nauzu. Jose Maria Iparragirreren alarguna. Eta nirekin datorren gizontxo hau, nire seme gazteena da, Juan Jose. Ba aldekizu euskaraz, gaztetxo? No, señor, todos mis hermanos sí, pero yo no. Si supiera, señor, la gana que tengo de aprenderlo para poder leer todo lo que escriba mi padre, pero tampoco sé leer. Angela, kontaidazu. Nola ezagutu zenuen Jose Mari Iparragirre? Jose Mari Tolosan ezagutu nuen. Inglaterran, Frantzian eta beste lurralde batzuetan egindako bidaiatik itzuli ondoren. Larun batero joaten nintzen Tolosara. Ostatuan zerbitzen ari zen lehengusina bati laguntzera. Jose Mari kantuan pasatzen zen handik. Eta zuen ostatutik pasa eta gero, gogoko gizona iruditu altzitzaizu? Gogokoa? Nola ez? Gizon ederra zen, alaia, bihotz honekoa, dena gustatu zitzaidan, burutik oinetaraino. Eta inork ez bezala hitz egiten zuen euskeraz. Bertsoz eta kantuz hurbildu zen nere gana, horrela maitemindu ninduen. Elkarrekin zoriontsuak ginen, oso zoriontsuak. Nere maite polita zerazu, ederra zerala diozu, nere maite polita zerazu. Baina gurasoek ez zidaten harekin ezkontzen utzi nahi. Hala ere, maiteminduta dagoen emakume baten bihotza egoskorra da, eta zoriontsua nintzen Jose Marirekin. Eta gero, nola moldatu zineten? Jose Mari herri kantari ibili zen, eta egun gutxira Donostiatik idatzi zidan, berarekin joateko eskatuz. Abuztuko jaia ziren, eta oinez joan itzen Donostiara, bere lehengusina baten etxean egon ginen. Jaiak amaituta, Ameriketara joateko gonbitea egin zidan, Buenos Airesen berarekin ezkontzeko. Jose Marik 36 urte zituen, baina gazteago ematen zuen. Ni berriz neskatxa gaztetxoa nintzen. 17 urte bete gabe oraindik, baina fede handia nion, eta munduko edozein lekutara jarraituko niola esan nion. Jose Marik nire erantzuna jaso ondoren zorionezko negarrari ekin zion. Eta orduan, Ameriketarako bidea hartu zenuten, ezta? Jose Mari kontzertu batzuetan ateratakoa, lagunek eman ziotena, eta nik aurreztuta neukana bildu eta Baionara joan ginen. 1859ko abuztuaren 20an, Angelita izeneko bergantin batean ontziratu ginen. Jose Mari oso pozik jarri zen, itsasontziaren izena horrelakoa zelako. Eta zer moduz joan zen bidaia? Bidaia oso ondo joan zen, Brasilgo kostalderaino, baina han ia honduratu ginen, denborale baten ondorioz. Ekaitzegunak alde batera utzita, kantari joan ginen bidai osoan. Aiene, behartsua ginen, baina gaztetasuna alai, beti da alaia, eta asko maite genuen elkar, bai hoxe. Hirurogeita 2 eguneko bidaiaren ondoren, Rio de la Platara iritsi ginen. Txalupa batean hurbildu gintuzten kaiara. Kaian, euskaldun asko geneuzkan zain. Berari itxaroten noski, nire zain ez baizegoen inor. Jose Mari txalupan zutitu zen, eta euskaldun guztiek txapela gairera botatzen zituzten. Oiuka, gora Iparragirre! Orduan zutiarezi ninduen, eta Gernikako arbola kantatzen hasi ginen. Kaian zeuden euskaldun guztiak koru eginez, zoragarria. Kaira iritsi ginenean, denek besarkatu zuten Jose Mari.
elkarrekin hirira joan eta ostatuan, gerra karlistan elkarrekin ibilitakoekin, garai horietako istorioa gogorarazi zituzten. Gudak, zaurituak, hildako lagunak. Eta azkenean ezkondu zineten? Bai horixe, egun gutxira gainera. 1859ko otsailaren 26an. Buenos Aireseko San Inazio elizan. Apaiz euskaldun batek ezkondu gintuen. Jose Mariren lagunak, Patxiku eta bere emaztea gure ezkontzako aitabitxi eta amabitxi izan ziren. Egun batzuk eman genituen Patxikuren ostatuan. Ondoren, Uruguaiko Nueva Palmirara jo genuen, Jose Mariren lehengusu batengana. Honek, 200 ardi utzi zizkion, zaintza lanak egiteko. Eta zer moduz moldatu zen artzain lanetan? Ai ama, oso gaizki, ardiak ihes egin eta galdu egiten zituen. Jose Mari berriz, orduak ematen zituen, bertsoak eta kantuak egiten. Ordutik leku horri, trobadorearen postua deitzen diote. 3 urte igaro ondoren, galego batekin izandako azarraldi baten ondorioz, dena utzi eta gure lehen semea, Benigno, besoetan genuela, Montevideora abiatu ginen. Bertan, Jose Mariren ezagun batek diru pixka bat eman eta kafetegi bat jarri genuen. Gernikako Arbola kafetegia izan zen. Jende asko joango zen kafetegira, ez da? Bai, jende asko, beti beteta zegoen kafetegia. Izugarrizko jai giroa bizitzen zen bertan. Baina ez genuen inolako onurarik atera handik. Badakizu nolakoa zen gure Jose Mari. Bisitariek Jose Mari gonbidatzen zuten. Eta ondoren, Jose Mari dena gonbidatzen zituen. Han nahi zuenak bakarrik ordaintzen zuen. Etxita nengoen. Eta Jose Marik ez zidan kasurik egiten. Kafetegia ixtera behartu gintuen. Eta berriro artzain lanetara bueltatu ginen, Rincón de San Ginesera. Baina han ere, berdin jarraitu zuen gure Jose Marik. Egunero, 7-8 ardi galtzen zituen. Berak, lasto artean bertsoak eta kantuak egiten zituen bitartean. Gainera, iraultza garaia heldu zen eta soldaduak ardiak entzezizkiguten. Zuen artean, euskaraz hitz egiten altzen uten beti? Bai horixe, ni garai horietan ez nekien gazteleraz hitz egiten. Urte batzuk eta gero, Euskal Herritik berri txarra iritsi zitzaigun. Foruak kendu zitzkigutela. Ordutik, gure Jose Mari, haserre eta kezkatuta ibili zen. Injustizia hori burutik kendu ezinik. Euskal Herrira bueltatzeko nahia eta gogoa etorri zitzaion orduan. Nola edo hala, forua berreskuratzeko zerbait egin behar zuela tematuta zegoen. Bidaiarako dirua biltzeko diru bilketa bat zabaldu zuten, Buenos Airesko Laura bat elkartean. Jose Mari kontzertu bat eman zuen, guztira 2000 peso lortu zituen. Ni gelditzeko eskatu arren, ez zidan kasurik egin, joateko beharra sentitzen zuen. Ez, Angelita, ez. Forua defendatzera joan behar dut, erantzun zidan. Claro, ma, nuestro viejo tenía que defender los fueros. Primero la patria. Eta 8 seme-alabarekin utzi ninduen, zaharrena 15 urtekoa. Elkar agurtu genuen Mercedesen, eta ez nuen gehiago ikusi. Orain pentsa dezakezu jauna, ze bizimodu izango nuen 8 haur txikirekin. Eta nola eman dituzu urte hauek bakarrik? Ai jauna, jakingo bazenu zenbat lan egin behar izan dudan familia aurrera ateratzeko, garbitzen, jostun lanetan, herriko bizilagunei hainbat lanetan laguntzen. Zorionez, nire seme-alaba gehienak bilatu dute etorkizuna. Benigno ezkondu zen Argentinan. Franziska neskamen lanetan dabil Uruguaien. Angela, zoritxarrez, ezkonduta berehala hil zen. Lucia, Argentinako jauntxo batekin ezkonduta dago, Edelmiro Correa. Felisa ere neskame dabil Buenos Airesen.
Dominga nirekin bizi da Mercedes herrian. Maria berriz, Mercedeseko ostatu batean dabil lanean. Eta hau berriz, Juan Jose, Mercedesen dabil errementari. Eta Jose Mariren berririk izan altzen nuen Euskal Herritik? 3 gutun idatzi zizkidan. Gero ez nuen ezer gehiago jakin. Bere heriotzaren berri izan arte. Pozoituta hil zuten. Baina zer diozu, Angela? Pozoituta hil zutela? Bai jauna, foruen etsaiek pozoitu zuten. Angela maitia, ederra zerala diozu, nere maite polita zerazu, ederra zerala diozu, nere maite polita zerazu.